Bueno, hemen daukat, bueno, regletak ditut, regletak la cuisinier, ba, azalera lantzeko. Eta gero beste aldetikan, prestatu dut hemen, plastiko garden batean, dezimetro karratu bat. Eta aldi berean hemen beltzez margotuta zentimetro karratu bat. Justo alde honek zentimetro bat neurtzen du, beraz, zentimetro bat bider beste zentimetro bat, zentimetro karratua. Eta hemen daukagu, bueno, 10 zentimetro ditugu, bider 10, ba, 1 zentimetro karratu edo dezimetro karratu bat. Eta aldi berean hauetako karratu bakoitzak koinciditzen du ba regleta baten kubo edo bueno kubo honen aurpegi baten azalerarekin, ez? Orduan erabiliko dugu ba azalera lantzeko, ez? Ba proposatu aldiegu ikasleei ba egitea biderketa bat, erabiltzea regletak ba, biderketak egiteko eta hortikan azalera bueno, azala lantzea. Orduan adibidez esaten dugu, bueno, goazen egitera 9 bider 4 regletekin. Orduan hartzen dugu, markatzen ditugu regletekin horrela, 9 bider 4 eta orduan jarriko benitu 1, 2, 3, 4 Zenbat da? 9 bider 4 Bueno, bosgarren mailan badakite 36 dela eta hemen 36 karratu ditugu. Hau, hemen gainean jarrita, ba, badakigu, ba, bueno, hauetako bakoitza zentimetro karratu bat dela, beraz, hemen 36 zentimetro karratu ditugula. Eta jar dezakegu, ba, hemen gainean. Eta eskatu aldiegu, bueno, ba, beste modu bat, badaukagu 36 ateratzeko beste modu bat, bueno, pues, pentsatu beharko lukete, aber, 6 bider 6 Ba, bueno, orduan, bat bi, hauek dira 6ko regletak, ba, hauetako 6 hartzen ditugu eta hemen 36 zentimetro karratu ditugu. Baina hemen ikusten da ba, forma ezberdina dela kasu honetan, ba, galdetu aldiogu, bueno, ze forma dauka, karratua, lauki zuzena. Baina azalera okupatzen duten espazioa berdina da. Eta egin dezakegu, pues, bueno, egiaztatzeko, ba, hartzen dugu, bueno, bata bestearen gainean, adibidez hau honen gainean, horrela, hobeto ikusteko, eta bi hauek ez dute koinciditzen, ba, jar ditzakegu hemen, eta ikusten dugu hemen, airean geratzen direla, 4, 1, 2, 3, 4 direla justo hemen dauden horiek, ez? Horrela ikusten dugu, ba, azala ez dagola formarekin lotuta. Hemendik abiatuta, ba, bueno, eskatu aldiegu ba, karratu perfektuak, ez? Azalera karratu formarekin txikienetik hasita, orduan txikiena izango litzateke zentimetro karratua, esan duguna, ba, dala, zentimetro bat, bider zentimetro bat, orduan hemen daukagu hau. Gero, urrengoa izango litzateke, eta jarretak hau hemen, ba, papertxo batean, ba, jartzen hemen, bi, bider bi, 4, 3 bider 3 9 zentimetro karratu, 4 bider 4 16 zentimetro karratu, 5
Bider bost, hogeita bost zentimetro karratu. A ber, bostekoak, hemen. Bat, bi, iru, lau. Eta bost. Sei, bider, sei. Hemen daukagu, hartu ezakegu hemen dikan. Zazpi, bider, zazpi. Hauek, da sortzikoa. Zazpi beltzak dira. Bati, lau, zazpi. Eta saltu indet, hemen ez dut jarri sortzi dira sortzi. Irurogeita lau zentimetro karratukoa. Sortzi, bat bi, iru, zei, eta sortzi. Eta, gero bederatzi, hauek dira, bi, lau, ez, markatu. Hauek dira bederatzikoak, eta orduan hauek erabili beharko ditut, lau, zazpi, sortzi, bederatzi. Orduan hemen ditugu, eta hau izango litzateke, amar, bider amar, ehun dezimetro karratua. Jarditzakegu baita, bata bestearen gainean ikusteko diferentzia, ba, bat zentimetro bat alde bat bakoitzean, zentimetro bat kenduta, gutxiago izan da, amar zentimetrotik bederatzira pasatzera pasatzean edo bederatzitik sortzira pasatzean galtzen dugu zentimetro bat alde bakoitzean, baina horrek azalera bai suposatzen du hainbat gutxiago, ez? Pues, bederatzitik sortzira pasatzean ba, galtzen ditugu bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, bederatzi gehi sortzi hemen amazazpi zentimetro karratu. Eta horrela juten arenean sortzitik zazpira pasatzean ba hemen galtzen ditugu iru, sei, sortzi eta zazpi amabost zentimetro karratu. Ba pixka bat ere konturatzeko ba hori, ba azalera ba dala espazio hori, ez? Hori da, uten dena galtzen zentimetro bat gutxiago bakoitzean, ez? Horrela, eta bueno, hori alde batetik eta eta gero pixka bat labur biltzen nahi naiz, baina bueno, honek ere balioko diguke ba, figura batzuen gainean jartzeko ba, bueno, erregla bat izango balitz bezala, ez? Ba, erregla erabili beharrean ba, zenbat neurtzen duen alde batetik eta bestetik, baina forma hau ez da zehatza, ba, orduan hartzen dut eta esaten dut, bueno, hemen dikan, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi zentimetro neurtzen du, eta, klaro, hemen justo dago puntu hau erdian dago, ez? Orban, onaino, zazpi, zazpi karratu ditut hemen. Zazpi, karratu, eta hemen, sei. Sei karratu ditut. Eta hemen amarre esan dugu. Orduan, nola kalkulatu dezakegu azalera? Ba, hemen dikan unaino, sei bider amar, ba, irurogei
zentimetro karratu izango genituzke. Eta gero, hemen daukagu zati hau, ondo margotzen barkatu, daukagu hau, bat bi iru lau bost karratu gehitzeko, alrebez egin dut, barkatu. Hau da, zu el directo. Bueno, orduan bost, alde horretatik. Eta gero, hau ikusten dugu, hau, hemen geratzen dena, beste kolore batekin margotuko dut, geratzen den triangelu hau, dela honi falta zaiona. Orduan, hau, hemen jartzen badugu, geratzen zaizkigu beste bost hemen. Beraz, beste bost izango litzateke 70 zentimetro karratu. Eta gauza antzeko egin dezakegu hemen, ez? Geratzen zaigu triangulo hau daukagu, bat, bi, iru, lau zentimetro bider, amar zentimetro, izango hau dena laukizu zen hau hartuta osoa, bai izango litzateke 40 zentimetro karratu. Baina ikusten dugu, ba, berdina, oza, bi triangelu ditugula hemen, beraz, hau izango da erdia. Orduan, honen erdia, 20 zentimetro karratu. Eta, bueno, hemendik abiatuta ere, ba, edukiera landu genezake, ba, hau, unitatea hau hartuta esan dugu azalera hau dela zentimetro karratua, hemen ikusten dugu hau kuboa dela, ez da bakarrik azalera, bezik eta volumena dauka, ez da laua, hemen ikusten dugun bezala, bezik eta volumena dauka. Beraz, daukagu zentimetro bat, bider beste zentimetro bat, eta beste bat goraka. Orduan hau izango litzateke zentimetro kubiko bat. Eta eskatu dezakegu, bueno, pospun putia egiten, amaiaka, hola, bi bider, bi, bi, eta kau, bi goraka, beraz, hemen, nakagu, lau hemen, 8 zentimetro kubiko. Iru bider iru, bider iru goraka, iru bider iru bederatzi, bider iru 27. Eta duen, horri ikusi, osakun daitezke beraiek ere zenbatzen, kokatzen eta konturatzen. Hori dela, ba, kubo honetan dauden kubo kopurua. Lau bider lau. Izango lirateke baita, lau bider lau 16. Eta beste lau goraka, orduan, 64. Eta, bueno, mendikan hartu behar ditut. Eta faltako lirateke.